Kaixo, Begoña Azpiroz naiz, jai batzordeko partaidea eta kultur koordinadorakoa ere bai. Hemen gaude Azpila gaineko festetan, orain dela gutxi txupinazoa bota du, eta aurten gure erabakia izan da txupinazoa emakume guztion omenean izatea. Emakume guztion omenean, auzoko emakumeen omenean, eta ordezkari izan dena Josune Iribarren izan da. Josune da auzoko margolari bat, orain dela 29 urte etorri zen auzora eta akademia bat irikizun hemen ondoan, eta geroztik gaur arte jende pilo batek ikasi du eta kursoak egin ditu bere akademian, eta gero gaina Josune beti egon da prest kultur koordinadoratik egin ditun edozin emanalditan parte hartzeko eta bere kultura adierazteko, eta beti hor izan dugu edozin gauzetarako prest. Baita ere, erraldoiak sortu ginutzenen, bera izan zen aurpegiak eta margotu zituena eta bizia eman ziena. Eta pixko bat hori izan da urten gauden egoeran eta emakumea pasatze gauden egoera larria kontutan izanez, keinu hori izan nahi genuen auzoko emakumeekin, eta hola egin dugu txupinazoa. Bai, euskeraz nik irakurri dut, hori alde batetik emakumeen egoera salatu dugu, mota guztietako emakumeak hemen gaudela, hau ez dago pregonean, baina gaur bertan irakurri dut, Nafarroan egunean 3 salaketa edo izaten direla emakumearen trato txarrei buruz. Orduan ez dugu bate aurreratzen, nik inguruan ikusten dudan gazte jendea, neska eta gaztetxoak gauean etxera etortzeko beldurrik ibiltzen dira, hola bazter samarrean gauden auzo hauetan, eta ez daukagu salatu besterik eta aurrera egin eta elkar hartu eta indartsu sentitu eta gure egoera salatu. Jaien antolakuntzari buruz berriz, aprobetxatu nahi nuke esateko, auzo guztietan bezala eta leku askotan bezala, antolatzeko garaian bakar xamar sentitzen garela, auzoaren erantzuna ez dugula, antolatzeko garaian ez dugula sentitzen, gero pestak ailegatzen direnean, jendeak parte hartzen du eta erantzun ona izaten da eta kalean erantzun ona ikusten da. Baina antolatzeko garaian erantzun txikia ikusten dugu eta nekatu xamar gaudeia aspaldi hontan, salsa hontan gabiltzen hori. Gero baita ere programazioa hor dago denan esku, baina azkena gertakizun hauek ikusita, igual azpimarratu beharko ginuke ez da ezakegula baztertuta utzi reibindikazio garrantzitsu bat eta askatasunaren aldeko reibindikazio garrantzitsua. Alde batetik emakumearen askatasunaren aldeko reibindikazioa eta bestetik Alsasuko gazteen aldeko reibindikazioa. Bihar manifa hementxe gure ondotik pasako da eta pestak geldituko ditugu 6etatik 9 eta 5etatik 8 eta ikusiko dugu hemen gaudenok manifan parte hartu nahi dugu eta pesta bai, baina aspaldi hontan esaten zen bezala pesta bai eta borroka ere bai.
porten agraviats. Aquest dit ve de festa per a ballar ska. Bueno, ni Jonathan naiz, Azilagainako kultur koordinadoraren parte hartzaile bat. Comencen les vacances, em fico a pensar, podem fer un viatge que mai oblidaràs. Ska, ska d'un ska, ska. Bueno, urtero bezala lan ugari, baina bueno, atzoko egunarekin pozik. Así que hasi gara ia fruituak biltzen, eta hori giro polita espero dugu, eta aurkitzen dugun giro polita. Zonas catalans ja no poden parar. Gainera hemen Sagarretik aterako da, hemen ondotik, eta orduan ez dakigu zer jende espero dezakegun. Dena den itxialdian gauzak bertan bera utziko genituela esan genuen, baina barra irekita egongo da eta zeratzen den dirua altxasko kidei laguntzeko izango da, beraz animatzea jendeari hona etortzeko. Manifestalia eta gero kontzertuak aurrera joango dira. Gaur ere hemen afari polita dugu eta ondoren ere kontzertuak izango ditugu eta hori, gugu.